Odei eta Gilen bi laborari dira. Eien egian eman berri dute esnea saltzeko masina automatikoa. Aintzinean dira Hari so. Odei hasita, Iruna bertso seiko motzean. Pentsatu nuen hor konpon, ardiek zenbat zorion, eta begira makinain nola, esnea darion. Pentsatzen nuen zela on, baina begira naiz egon. Neri zemerkerosi eta zegaresti dagon. Neri zemerkerosi eta zegaresti dagon. Melisa behi lastana, untsa egin duzu lana, ta zuri esker saldu dezaket, nik pinta andana. Hau da elberen arma, eta bainolako xarma, hola guziek ezagutzeko labelaren fama. Hola guziek ezagutzeko labelaren fama. Naizta ziren labeleko, lehen elako zein labeko, begira kontu unek ni hartu, nau buru beltzeko, horko tanta bakoitzeko, sentigintezke hobeto. Nere ardiak salduko ditut, esnea erosteko. Nere ardiak salduko ditut, esnea erosteko. Hitzeman zuten aurtengo, alta ez nuen espero. Masina hori izanen baita guretzat sustengo. Entermarxen petzero izan agira urtero. Orain guziek erosten dute meza eta gero. Orain guziek erosten dute meza eta gero. Zure amaika aipamen, dira zer horren gozamen. Bazken aldian lagun ez dut nik, aski segurtamen. Meza eta gero omen, erosten dutela hemen. Baina jainkoak guri ze gutxi laguntzen gaituen. Baina jainkoak guri ze gutxi laguntzen gaituen. Ai odeizu begitxarrez, so egintzazu begi honez, teknika honek guretzat badu 2000 interes, galtza bete diru urrez,
behiari esne galdez, laster Ferrari ukanen dugu, jondigaren ordez. Laster Ferrari ukanen dugu, jondigaren ordez.